Eta belarri guztiak Donibane Loizuneko Eniantal hotelera zuzenduko dira. Nazioarteko Pelota Federazioaren presidentea norden jakitearren. Goizeko 9:00 urteroko batzarre orokorra egingo du erakundeak eta hori bukatu eta gero ekingo zaio lehendakari aukeraketari. Txus Fernandez Iriondoren tokia betetzeko asmoa pelota munduko bi gizonek azaldu dute. Kike Gaitande Aialak eta Josemari Gerenabarrenak. 57 botu inguruk erabakiko dute biharko auzia. Herrialde bakoitzaren botu kopurua mundialean selekzioen parte hartzearen araberakoa da. Indartsuenak Frantzia, Espainia, Uruguai, Argentina, Mexiko eta Kuba dira. Hauek 5 botu dituzte, hau da, ia 150. Aurreko Palamotzeko neurketa ikusten ari zineten bitartean, argitu da azkenik eguneko inkognitarik nagusiena. Dagoeneko Nazioarteko Pelota Federazioak badu presidente berria. Arratsaldeko 4:00 aldera hartu dute munduko txapelketan parte hartzen ari diren 17 herrialdeek azken erabakia. Eta beste zer baino lehen aipatu behar dugu pronostikoak bete egin direla. Baina jo dezagun Baionako korresponsaliaria bertan baitago Inigo Aiestaran gure lankidea. Inigo, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Esan dezagun beste zer baino lehen zein den presidente berria? Kike Gaitande Aialak irabazi du gaurko hautestungo egunetan izan dugun Nazioarteko Federazioko kargu horretarako postua eta beraz hemendik aurrera irudietan duzuen gizon horrek zuzenduko du Nazioarteko Federazioa. Badaki horren berri, azkeneko 3 urteak hor egin baititu eta goitzeko lehen orduan 9 eta 3 minututan hartutako irudia duzu bi hautagaiak elkarri bostekoa eman eta gero. Aurrez behin bakarrik egin zuten topo pelotaleku batean, orduan ere elkarri postekoa eman zioten eta bigarren aldiz, biak oso alai, herri berean jaiotako gizonak direla gainera aipatu egin behar da eta ikusi dugu azkenean batek irabazi egin behar zuela eta besteak jakina beste batera arte itxaron beharko du. Inigo, irabazi ere nahiko erraz irabazi duela aipatu behar, izan ere 40 botu bildu bai ditu bere kandidaturak eta 13 izan dira Jose Maria Gerenabarrenak lortutakoak. Bagenekien 50-60 botu inguruan izango zirela gaurko hauteskundeak erabakiko zituztenak eta azkenean 53 izan dira. Kontutan hartu behar da, partaidetzaren arabera erabakitzen direla bakoitza zenbat boto eman behar dituen eta alde horretatik 6 herrialde indartsu genituen Espainia, Frantzia, Argentina, Uruguai, Kuba eta Mexiko. Espezialitate gehienetan hartu dute parte, edo hartzen ari dira parte iparraldeko 1994ko mundial hauetan eta beraz 5 botu zituzten 5 herrialde hauek. Eta 5 horietatik badirudi Gerenabarrenari Mexikok bakarrik eman diola gaur arratsaldez botua eta beste 8 aukera bakan batzuk pilatu eta gero lortu dituela markilako pelotazale veteranoak. Esan dezagun Kike Gaitande Aialak 46 urte dituela, markinan jaio zela, Bizkaiko Federazioko ordezkari ere izan zela 70. hamarkadan eta azken 3 urteotan berriz Nazioarteko Pelota Federazioaren tesorero lanetan ibili dela. Gainera, 16 urtez Txus Fernandez Iriondok karguan izan ondoren, esan bezala lehen aipatu dugu errelebo eskatu zuela eta oraingo presidente berria Txus Fernandez Iriondoren ingurukoa konsideratu ezakegu Inigo, ez da horrela? Halaxe da bai, berak atzo gure teleberri kirol programa aipatu zuenez oso konforme dago, zuzendaritzak egin duen lanarekin azkeneko urte hauetan, bera gainera bertako partaide zela kontutan hartu behar da, azkeneko 3 urtetan zuk esan bezala diruzain lanak egin baititu bertan, eta badirudi aurrerantzen ere Txus Fernandez Iriondok eraman duen bide edo hildo horretatik jarraitzeko asmoa duela. Hortxe daukazue, Txus Fernandez Iriondo eta Gerenabarrenen arteko gaur goitzeko gorabera txikia, ez da istilu handurik sartu, baina batzar nagusian ez diote sartzeko baimenik eman Gerenabarrenari eta itxaron egin behar izan du, ateak itxita baitzeuden urteroko batzor orokorra bukatu arte. Oso luzea izan da, 12etan egin dute lehen biziko atseden aldia, hortxe hartutako irudia dituzue horiek, gero Gerenabarrenak Donostiara joan behar izan du, ezinbesteko bilera bat baitzeukan bertan, eta bide batez bazkaltzeko aprobetxatu dute bertan parte hartu duten zuzendari guztiek
eta arratsaldeko 4 inguruan bakoitzak bere egitaraua, bere egitasmoak azaldu ditu eta gero erabaki egin dute, nik uste aurrez guztiek ere iaia erabakita izango zituztela botoen banaketak, baina azken momentuan aipatu bezala 40 eta 13koa izan da emaitza. Eta egitasmoei dagokionez, atzo bertan Kike Gaitanda Aialak azaldu zigunez, hildo beretik jarraituko du, bere asmoak behar bada subentzioen bideak eta beste nunbaitetik jorratzea izango da, beti diru publikoaz bizitzea ez baita posible izango, berak aipatu duenez, pelota edatu eta zabaldu nahi baldin bada, eta hori izango litzateke bere bigarren helburua, behar bada hainbeste pelota ezagutzen ez duten tokietara pelota eramatea, eta bestalde ere garbi utzi nahi izan zuen Nazioarteko Federazioaren aurrekontua ez dutela Espainiako eta Frantziako federazioek banatuko. Herrialde asko daudela, indartsuenak berak baldin badira ere, eta denen artean zatika ongi banatu beharreko eginkizuna dela hori beretzat. Inigo, amaitu aurretik Euskaldun guztion kezkarik nagusiena aipatu da Gerenabarrena Euskadiren federazio propio bat izatearen aldeko zela, behar bada jotzen da pragmatikoagotzat Kike Gaitanda Aiala eta behar bada helburu eta asmo hori zailagoa izango da presidente berriarekin. Halaxe da, eta Euskal Federazioaren inguruan zebilen jendeak bultzatutako kandidatura izan da, zuzen ere Gerenabarrena jaunarena, eta atzo galdera hori ezinbestekoa zen egitea Kike Gaitanda Aialari, eta berak esan zuenez, Euskalduna da, Euskalduntzat du bere burua, baina muga batzuk badauzka momentu honetan araudiak, eta hori aldatzen ez den bitartean behintzat, berak aipatu zuenez, Espainia bertan dagoen bitartean eta politika aldatzen ez den bitartean Euskadik ez luke parte hartzerik izango. Hala ere ikusi egin beharko da, hemendik aurrera gauzak zertan gelditzen diren, oso harro zegoela bere burua euskalduntzat zuelako esan zuen Kike Gaitanek, baina oso zaila ikusten zuela hemendik aurrera Euskadiko Federazioa, Nazioarteko Federazio horretan sartzeko biderik ikustea. Bainigo, eskerrik asko benetan, han iparraldean munduko pelota txapelketan egiten ari zareten lana paregabea delako, eskerrik asko, eta hurrengo albiste zerbitzuetan izango dugu berriz ere zuekin hitz egiteko aukerarik. Gero arte eta mila esker. Gero arte. Hortxe zenuten notizia. Kike Gaitanda Aiala da Nazioarteko Pelota Federazioaren presidente berria. Gerenabarrena eta Kike Gaitanda Aiala ziren kandidatuak, Txus Fernandez Iriondoren lekua hartzeko, eta azkenik 53ko emaitzaz, Kike Gaitanda Aialak lortu du presidente kargua. Partidua amaitu zaigu eta partiduaren amaierarekin batera ere gu azken minutetan sartu gara. Ez genduke saioa agurtu nahi egunero egiten dugun bezala gaur jokatuko diren partiduen errepaso bat egin gabe, eta hau etxek dituzue gaur gauez munduko pelota txapelketari dagokionez fronti desberdinetan jokatuko diren partiduak. Donibane Elogitzunen zestapuntako 2 partidu, Filipinas, Kuba 9:30 eta Frantzia eta Estatu Batuen artekoa 10:30. Endaian berriz, eskuz banaka, Frantzia eta Espainia arituko dira gaueko 9:00 aurrera, eta paletaz, larruzko pelotaz, Mexiko eta Espainiak neurtuko dituzte indarrak gaueko 10:00 hasita. Senperen, eskuz banaka, Kuba, Uruguai 8:00, paletaz, gomazko pelotaz, Uruguai eta Argentina 9:00 aurrera. Sarean, Argentina, Frantzia 10:00 hasiko den partiduan, eta paletaz, larruzko pelotaz, Espainia eta Argentina aurrez aurre gaueko 11:00 aurrera. Amaitzeko, askainen paletaz eta gomazko pelotaz Brasil-Kuba partidua 8:00 aurrera, frontenisean emakumezkoetan 2 partidu, Espainia-Frantzia lehenengoa 9:00, Kuba-Mexiko bigarrena 10:00 aurrera, eta frontenisean baita ere, baina kasu honetan gizonezkoetan, Mexiko-Kuba gaueko 11:00 aurrera. Agur esatoko ordua iritsi zaigu, baina agur esan aurretik gaurko notiziarik importantenaren berri emango dizuegu noski pelotari dagokionez. Enrique Gaitanda Aiala da Nazioarteko Pelota Federazioaren presidente berria. Hortxe iruduetan ezkerretan duzuen gizona. Markinan jaioa 46 urte ditu, Bizkaiko Federazioko kide izan zen 70. hamarkadan, eta Nazioarteko Federazioaren diruak gestionatu ditu azken 3 urteotan. Txus Fernandez Iriondok 16 urte bete ditu karguan, orain erreleboa eskatu du, eta bere inguruko gizona den Kike Gaitanda Aialak hartu du presidente kargua. Presidente berria arratsaldeko 4:00 aukeratu dute, 40 botu lortu ditu, eta beste hautagaiak Jose Maria Gerenabarrenak 13 botu
eskuratu ditu. Munduko zestapunta txapelketa antolatu izanaren arduradun nagusienetakoa da, Enrique Gaitan Daiala, eta esan beharra dago Euskadiren federazio propio bat izateko zaila ikusten dela oraingo presidente berriarekin. Besterik ez, jaun Andreok, esker mila, barkatu gaurko saioak akats desente izan dituelako, noski ez gure gustokoak, baina barkamen askatuz eta bihar gauzak hobeto aterako direlakoan doakizue gaur gure agurra. Eskerrik asko benetan, eskinitako arretarengatik, ondo izan eta gusto baduzue bihar arte.